Berehala pasau da. Bai. Oso ondo, oso jende jatorra. Oso desberdinak. Bai. Adinagatik edo, ez dakit, oso desberdinak, oso talde heterogeneoa. Baina oso ondo moldatu gara. Bai. Eta, lotura bat sortu da, ez da? Bai. Aberesgarria, bai. Nahi izetia hori guztua egotia, dartuan beti pintzen ezo basure partez dana ondo jutia eta, oso jende jatorra. Da gero, karo, berriz esango gure mobitzu gaitzu, de kategoria. Denetatik euki dugu. Klaseak izan dira, gai... Desberdinak. Bai. Literatura, historia, baina gero mindfulness, sexologia, Abogaboa etorri zen, abuela nalakare, danetik. Irterak egin ditugu. Mendaron izen ginean, Kilimoniko ikusten. Hain desberdinak izen diaz gaiak, ez? Bilbon en el Museo de Bellas Artes, oso jarduera interesgarriak izan dira, bai. Aurten prestatu dugun proiektua hasi zen lehenengo egunean bertan. Arritxu ginean, zertu ginean danak eta danak eman kumezkoa, klaro. Ez genekigun aurretikan zerrendan gizonak ero mutila zauren. Orduan, sartu ginen mutila, sartu ginen, emakumea eta esan Jesus, kasualidadia. Noizean behin agertzen zen gai hori. Eta gizonak non dauden, eta azkenean erabaki genuen gure proiektua hortik jarraitzea. Bai. Agertzen zian beste batzuek ere, baina honek poliki nolabait indarra hartzen junzan, gero ebake asko, dana lagundu zigun, berake bideratu zigun nundi jun, auta bestia. Eta gehien bat zen, ikustea, beste jardueretan edo beste zentruetan gauza bera gertatzen zen edo ez. Eta hasi ginen, hori, gure inguruan dauden elkarteetan, banatzen galdera batzuk. Zenbat bazkide zeuden, zeintzuk emakume, zeintzuk gizon, gero junta direktiboetan zenbat zeuden, nola zeuden banatuta, eta haien antolatzen zuten jardueretan, zenbat gizon eta zenbat emakume apuntatzen ziren. Eta jardueretan bebai, emakumeak gehien bat. Zeuden jarduera batzuk, teknologiari buruz, edo senderismo, edo horrelakoak, gizon batzuk. Baina hala eta guztiz ere, ehunekoetan beti gutxiago. Hori, gizonezkoak gitxi parte hartzen debela. Hala eta guztiz ere, badirudi, enterauta badaudela, ze antolatzen da haien inguruan, eta gutxi gora bera jendia badaki. Nik usten dago, erabat eurak ere ez dakizela zer dan, edo nolakoa dan. Orduan, eskola hori izena ipintzia da, ikasi miko deu, lanak emeko itzu. Ez, hori komentau dugu gure artean, ez dakizela ondikan eurak garbi. Bai, baina ez. Baina ez diaz erabat hausartzen etortzea ezagutzea. Orduan, hortze dago, ezin dugu erabaki, zer zaitxik ero zer da. Bai, baina ondorio importanteena niretzat izan da, hori, importantia dela edo interesgarria dela antolatxia zeo zer, bai gizonak eta bai emakumeak parte hartzeko. Zeren, horrela, como más enriquecedor edo. Bai. Orduan, zelan antolatu, zer egin, ez dakigu oso ondo. Zeintzuk diren interesak, badakigu orain. Bitxienez hori informazio hori badakazu. Bai. Karo, guretzako emakumeak oso ondo bibilia de marabila, gure saltzan. Baina, karo, gizonezko ero mutilen ikuspegiare ondo etorreko litzaiguke, ez izeteko dana emakumean erabakiza edo pentsa erabentzat. Eta oin egingo duguna izango da, atera dugun informazio guztia, grafiko pilo bat eta dakagu, hori dana bidaliko diegu elkarteei, haiek erabiltzeko edo pentsat aztertzeko. Baina urrengo pausua da gorra. Gorra ero asmatziatik zein izangoete dane zalantza gabe. Bai, merezi da, guztiz merezi da. Bai.
dana jendea itxikan, ikasi ez, baina beti begiza zabaltzen, belarza zabaltzen. Hori da, hori da. Da beste eguneratu, bai, merezi dau, bai, egunetik egun. Eta etxeko lanik ez daude, Zeren jendea galdetzen dau. Bueno, eta etxeko lan, etxeko lan.